ze suerte daukat nik hemen egoteko beragaz, berak matematiketan azaldu dau gaur isla batean, euskarazko irla bakarra, zer dan matematiketan esperientzia? Bueno, matematiketan.eus webgune bada, bere isla badauzka Facebook eta Twitterren eta abar, eta bertan jasotzen ari naz, bain zuzen matematikak bizitzeko eta garatzeko beste modu batzuk. Aurkituko dituzue hausnarketak, LH, DBH eta batxiergoan aztertzen dien matematikan inguruko hausnarketa kontzeptuak urratzen saiatzen ari naz. Alde hortatik, aurkituko dituzue jolasak, umeekin hainbat mekanizazio jolastuaz garatzeko, eta aurkituko dituzue baita ere matematika modu bibentzial baten eta esperimental baten bizitzeko proposamenak. Kasualidadez, jardunaldi hauek digitalak deitzen dira, ez da? Orduen, digitoak oso importanteak dira, baina ez bakarrik teklak ikutzen dire. Zertarako dira importanteak digitoak ere? Bueno, nik matematikatan.eusen azpi zaldia da matematikak eskuetara. Nik ikusi dut, hainbat kontzeptu matematiko berez oso abstraktua dianak, eta garapen oso abstraktua egitzen dutenak testu liburuetan, eta berezko abstraktutasun hori daukatenek, lehenengo hurbilketa bat permititzen dutena. Permititzen dutela materialetatik eta eskuekin eta fizikoki gauzatzera iritsi arte. Konexioa ez da bakarrik ordenagailuarekin internetera, baizik ez da beste erabateko konexioak ere egin behar dira matematika ikasteko. Eta batez ere, haur txikiek ezinbestekoa dute hori. Bos entzumenak, eskuetara esaten dugu, baina bos entzumenak aktibatzen dianak. Bos entzumenetatik sartzen da informazioa, eta gainera haur bakoitza doka bere modua horri begira ari gara pixkat. Gero, hori badakigu denok ekuazioak eta algebraren mundua eta ze abstraktua dan. Hori abstraktua dela asimilatuta daukagu, baina 25-13 papelean idatzita ere oso abstraktua da hainbat aurrentzako. Zuk hori zure seme batekin bizi izan zenuen eta hori abstrakzio horretara iristeko beste pausu batzuk behar zirela ikasi zenuen, ezta? Eta gure etxean balioa dana hori izan da, ez? Segatik ez beste batzundako. Segatik ez horrela jardun beti matematiketan. Horti sortzen da proiektu hau, ez da? Proiektu hau edo bai. Oso proiektu pertsonala da, ari naiz nire ikastolan, Arizmendi ikastolan buru belarri eta oso harrera ona egin diote, ari naiz ikastolen elkartean ere, eta gero webgunea bera publikoa da, eta debalde da, eta arpidetu daiteke, eta orduan pixkat emanta zabaltzazu zenari erantzun ez baita ez. Emanta zabaltzazu hori hartuta, bertsoaren bukaera bezala, zorte hon, jende gehiago konektatu dezala proiektu honekin, eta ez bakarrik euskararekin irla izatetik artxipielago bat izatera ia pasatzen garen. Ez dakipa, hortan ere bai. Ze hori ere beste bada, hizkuntzarena. Euskaraz egitaren oso importantzea niretzat. Badago, hau inglesez, badago gazteleraz, euskeraz apenas dagoen, eta horri ere erantzun nahi diot gure webgune horrekin. Leire, eutsi goiari, eutsi euskarari, eta zorte hon matematiketan. Mi esker.